gaurko bigarrengo platera egiteko prest eta aste honetako azkena, ez da? Bai. Hemen bertan ditugu osagaiak eta platera honek postre honek nola du izena? Ba, neguko frutak, ez da? Frutak egingo dituzu, ez da? Eta bai. Nola ez, parrilean. Claro. Hori da. Ara xen hasi ginen eta hola xen bukatu ber, parrilean. Bai. Hori da. Ba, platera egiteko osagaiak esango dizkizuet lehendabizi. Pomelo, zagarra, mango, granada, laranja, irina, azukrea, pomelo eta laranja saltza, gurina, azukre beltza, matz marmelada eta esne gaina. Osagaiak esan ditut eta horrenak bateratu egin behar ditugu. Vale, ba, hemen dekogu plater guztixe, vale? Plater guztixe, hemen txan, hori da. Bueno, ba, hartungo guz zagar bat. Hori da, apain jarri dugu. Bai, baina hain apurtun biguz. Hori da. Bale. Bihotzak kenduko guz. Hori da. Bale. Bihotz gabeko zagarra. Bai. Hori da. Honek eskine bebaikun kenduko guz. Hori da. Eta purtsu bet. Gehizo bebai. Piskat horrela, hobeto kendu. Bai. Bada espada, bien guz, bale? Bai, hori da. Bada espada. Baina, bueno, horren goa... Bueno, primera enetengo da, eh? Oh, claro. Vale, eta oin, ja, kenduta dekogunez, sartungo guz. Gurina pizka bat? Gurina pizka bat. Mira. Bai. Hemen tontorran. Hori da, motxen barru galdea. Bai. Du, hortan. Gero, parrilean urtutzen danean, berak emango dio, bere... Bai. Ba, bai zaborea, kremosidadea eta guzti hori, ezta? Eta, azukrea. Azukre beltza. Bai. Eta oin. Hortxe jarri. Hame, jarriko guz. Eta, kanela zatitxu bategaz. Bai. Ba, brasara joango gara. Hori da. Eta gero pentsatzen dut, kanela hori... Berotasunakin, emango diola, bere bai. Aromatizatzen. Bai, zapore desperdina, hori da. Hori da, hemen txetako parrilla prest. Bale, barduen, kanela portu guguz. Eta hortzen dipini. Bere alartuko, ui, zitze azkarre, eh? Bai, ez da? Bai, da, ez da? Bai. Eta on? Jarri orduko, dator, horko aroma ikaragarria. Bai. Eta gero tapatu egingo duzu. Bai. Eta holantze egosiko guz, bale? Hori da. Bale? Beko berotasunak inerla tapa itxita, dana ingo da bertan egin. Bale, orduen, hause utxiko guz hamen eta saltza prestatzera joan gara. Hori da, hause vale? Nementxin utziko da, bai. Venga, da. Guazen. Guazen. Listo, zatia bek bai, jasuko intundik. Guz. Hori da, eta guan saltza iten aziko beha. Venga. Bale, ba. Orduen. Saltie prestateko, bai, biguz, pomelo eta laranjasko zukue. Bai. Nezan ezko, nik laguntzia zukue egiten. Venga, borduen, bai? Nik ingo dut zukue eta zu bitartien bota esnegaina. Bai, eta beruto purtsu bet, bale? Hori da. Hora xean. Guztia, ez da? Bai, mesedez. Hori da. Bale. Orduen, noin botako guz, koladora bategaz honen zukue. Hemen txan. Bota be, bai. Azukria? Bai. Koilara bat edo. Ah, koilara bat, bai, bat edo bi. Bueno, ni gozo zaila naiz eta bat edo bi zamaen bai, azu botako dut, bat ez erdi, oi jabi. Bale. Hori da. Hola, xe, miskan daztu, ez da? Bai. Hori da, bota berta, zukoa. Ipiniko ala doria. Ah, bai. Oh, ah, klaro, horrela hobeto. Hola, xe, enpeza. Bai. Listo, ez da? Benitzi. Hau, atzea. Eta hoin dekogu ja, laranja salsa bat, bale? Eta pomelo. Eta gero eta gehiago egosten garenien, ba loditzen joango. Bai, loditzen eta kolore gehiago ikiko dugu, bale?
Bueno, esta... Eta aujarri dugu hemen martxa, minu ikusten dutenez, azken finean da guk hor deguna. Bai. Hori da. Orduen, hau azkenien... Hau xein bihurtuko litzak, bai, eta kolore desberdinaneko. Hori da. Vale? Claro, azieran osagaietan esan deguna, saltza, nola dan laranja eta pomelokin eginda, eta da hoxen, ole irekiten xo ditzuko pixka bat, bai, jomen. Bai, zebestela jongo da. Hori da, hori da, bestela jongo da. Hori da, lasai hemen txin jaitzali da. Hori da, bai. Perfecto. Eta ikusten duzu hemen zumotelian nola xen jarri, eta ego bukaeran hartzen du gorputza eta kolori ere bai. Bale. Hori da. Eta ja, azkenetik prestako guz lur bat. Lurra egingo dugu. Bai, mahatzaren lurra. Hori da. Bale? Orduen, biguz bol bat, eta han sartungo guz... Hemen ondo. Bale, perfecto. Hori da. Orduen. Oso ondo. Eta honekin lortuko duzu, galleta moduan lurra egiteko. Bai, zataginen prestako guz, eta gero matzaren mermelada, botako guz, eta ja hori lurri eukiko guz. Hori ikusiko dugu, hori ikusiko dugu, hori da. Hauze, bigun daue bai. Hori da, enpomada ezaten dana. Bai. Urtu gabe, baina bigun-biguna laneako, bai. Gauza horretako tekstura hori hartuta, ez da? Eta azkenien, bai, eta zukria. Hauze bai dana. Hori guztia. Bueno, eta bain? Zukingo zu, edo nik. Naizu, nazaukin hau emasun. Bueno, orduen ja, naztako guz, orkampuen deko guz, zagarrak prestatzen? Bai. Zaltxibe bai, eitzen dau? Zuk hori lazai, hori da. Hori eta bitartia, ba, bueno, ba, bazerri maitean gaude, hori da, Foruan, leku oso polita, Bizkaiko txokorik politenetako bat esango ginek, bai, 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 hori da, bai, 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 ala esen da. Eta azte guzti honetan erakutsi dizuegu, ba, bueno, beraiek, beren zukaldia, batipat, azken bolara honetan, ba, parrilan murgilduta zaudete, bai, bai, arraiak egiten, kasu honetan ere zagarrak ipini ditugu, era itxaskiek ere bai, bai. Danai, tortilla ere bai, bai. Hori da, hori da, guztiak ikusteko aukera izango duzue, gure atarian nahi duzuen momentuan zartu, eta hor ikusteko duzue, baserri maitako, errezeta guztiak. Bai. Egunero, egunero. Hau, ja, iaz dago? Hori da. Ipingo guz zertagine? Bai, emetxe. Bai, parkatu. Lasei. Hola. Hau, temperatura emango diat, ez da? Bai. Hori da. Eta ikusten duzu ebea Alexiak, bertan daramatza 16 urte lanean. Bai. Gaztia dirudi, baina 16 urte bertan lanean, eh? Gaztia, ja, eh? Etzen gaztia, bueno, itxura. Bueno, oin botako guz hau ona? Bai. Bai? Hori da. Eta hau, xo, horrela, bueltan. Naztako guz. Hori da. Gero, azkenien, marmalada botako guz apurtzu bet, eta bai. Lure itxura eukiko dugu. Bale? Itxura, hori da. Hor da nau, ba, koloria ardezan, ba, bai? Bera lagea, hemen txinbertan. Da gero, krujiente geratuko da. Bai, hori gero ikusiko dugu. Hora indikan hori bueno. Bigarrengo pausua da. Venga. Horain horaxe neongo geha, buelta, eta bera lagatoz. Artu du koloria, eh? Bai, ez da. Bueno, esan, bigundu dugu eta jo baitare marmelada gehitu diogulako. Bai. Horregatik handa kolore iluna. Ez pentsa, zera... Erreta kolore... daula. Hori da, hori da. Bueno, daia, botako guzona. Bai. Gehi ematen berotasunetik han hotzea krujinte mantentzeko, bai. Ez da? Kontraste hori ona izaten da, ba, mostia, hori da. Eta orain zagarrak nola ote daude? Bueno, primeran egon. Primera, guazen bai. Ikustea. Venga. Hori da. A ver. Zer handa? Ondo, zamarko. Bai. Oh, claro. Bueno, ba, orduen, eramango guz barure. Barura. Eta han, amaitxuko guz platera. Oh, kanera usai bada. Venga, ay. Barure. Hori da. Bai. Eta orain orkestu. Venga. Hori, nik momentu batean guzti hori esan, ez dela, lehen da biziko aldiz etortzen dela gure gana, bueno, gure gana txurienea, bai, baina bai. Egite den bigarrengo aldiz. Bai. Hori da. Gaurko honetan, zukaldien lanean jarduten ari da, lanea etorri da. Baina lehen da biziko aldiz etorri zanean, izan zen abestea. Gaur, behin da berriz esan diogu ea abesten duen kanta bat edo beste, baina ez da uzartzen. Baina... Egun baten egorro. Hori da, baina egun, EITB-ko egun berezi batien izan zinean,
Ba, Gabonetako ator-ator ostatzen bai, da urtero. Bai, egun baten etorri nintzen, Eneko Atxagaz eta Andoni Luis Agurigaz. Goimailako sukaldarien artean berak beraiekin abestu zuen. Bai, primeran gainera. Primeran, ez da? Hombre, hau zua dekogu, bueno. Hori da. Ba, ze esperientzia polita, ez da? Ba, bai, desberdina, bai. Ez da? Bai. Bueno, orduen, ja dekogu dana prest, eta hori nengo guz, naste bat, frutakin, hori da, bai? Fruta guztiakin. Orduen, koliar bategaz, onegaz, adibidez, atarako guzona. Bai, nik nahi izan ezko guztoko atuko izut, eh? Bale. Hori da. Hemen txikila eta ondila. Venga, perfecto. Hori da. Granada, badutik. Hori da, aliakatea. Bai. Orduan abesten, bioien artian. Bai. Ondo. Abestia, ez abesti izan zen? Jo, ba, hasi zen, bazkaldurikan bapo, pero baina ja, gehiz abestak idia. Bapo, bazkalduta, jo, ze pasa zen geho. Bueno, ja, ez dute dekot. Bueno, botako agus apurtxu bet, gure marmelada, vale? Eta oin, fruta guztizek erabiliko guz gure postrie eitzeko. Eiteko. Hori, zagarra izango da parrian eginda, eta gero beste guztiak naturalian. Bai. Hori da. Batzuk bero egongo diez eta bestiek hotza. Hori da. Bale? Hori. Bai, hotza bueno. Izaten da, baina, bueno, temperatura ambiente izaten bai. Da. Bai. Hori da. Hor duen. Ingo duzelaitz. Bueno. Apurtzu bet, lurre, amen, lurra. Dekoguna, jakasi, astute. Gusten duzu? Abeira, nola gortu da, bai, berriz buskatzen da horrela, eta listo. Lurra, gure lurra izan duzu, Bizkaiko lurra izango da, hortzen. Bai. Paraje, Urdaibaiko parajeetakoa. Bai. Beikaldian dake ondarra, eta mendira hilu ezkeo, lurra. Dana bertati berta. Dana. Hori da. Frutak ipintzen. Amendiko guonik be bai. Hori da, mugurdiak. Kanela zatitu bet. Hori da. Kanela honek emango dio, bai, toke berezia. Eta bain, usaiare bai, baino parrilean bota duen usaia, izan da, bueno, honek bai, oso potentia da, eh? Bai. Ez que zeitu nabaritzen da. Baino parrileak eman dio, derrepenteko gauz hori. Bai, berotzen ez da? Bai. Eta azkenien botakogu gure saltzan. Egin dugun saltza, hori da. Eta saltza bertan egin dugu, baina hau ze pasatzen da, hau ja ostuta da hola, eta orduan, hobeto. Postronentzako, hori da. Epelia mota barrian otzian, ze polita. Eta jadeko gu prest, gure platera. Hori da, gure platera. Oso platera polita. Pa, oso polita koloritzua, eta dastatzeko prest. Bera lanator, azken ukituak esan da. Zagarrei, bihotzak kendu. Gurina eta azukreaz bete, eta parrilan erre, kanela makillaz aromatizatuta. Azukrea, esnegaina, pomelo eta laranja zukuaz saltza egin. Irina, gurina, azukrea eta mugurdi marmeladaz lurra egin. Fruitu guztiak platereratu eta apaindu.